Eta Gernikara joango naiz. Bertan Gernikan zea aurkituko, beitu, bertan badago denda bat Kepa Baraiazarra deitzen dana. Kepa Baraiazarra soinu denda. Frontoiaren beste kaldean bertan daukazue eta bertan pianuak eta bestelako instrumentuak, musika instrumentuak saltzen dituzte. Baina batez ere, ni joan nintzen bertara, trikitixaren mundua hobeto ezagutzeko. Zergatik. Zetenda, ohikoa da, baina atzeko partean hor badauka tailer txiki bat, izkutua jende gutxi sartzen da bertara, eta guk kamera sartu dugu bertara ikusteko trikitixak zer daukan barrutik. Ze jende asko galdetuko du, bai, trikitixak zeutze do, nola sonatzen duen, zelakoa dan trikitixa bat, baina barruan zer dauka, Elisegi? Estudirikan. Ah, klaro, baginik. Aizea, bai, bintu. Aizea sartu egiten zaio. Hori da. Auspoa badauka eta 11 pieza baditu barruan. Hoi guztiak tonuan jarri behar dira, desmontatu behar dira, gu joaten gara bertara beti trikitixa apurtuta eta berak Kepak konpontzen ditu. Beraz, gaur kamera sartuko dugu, horrelako tailer izkutu horretan eta ikusiko dugu trikitixa bat nola funtzionatzen duen. Kepa Baraiazarra, Aupa Gernika, goazen kale jiran. Aurrera! Hombre, Kepa, zelan gauz ba? Hombre, hemen, begire, bai. Bueno, egunon. Bueno, ametxe dakar bat, beti bezala. Soinu apurtuta eta konpondu beharra. Bak, isu betiko kontu, Espoa, minimik eta guztau niri. Bai. Petxu izan da baina. Hain dana deko zu. Arrelako zu? Bai. Ahí va, ia, zeinan lan edo, ia. Nolanago esmendilla, bizidunen hilogilla. Hortxe dugu zu, gaur ere apurtute soinue. Beti bezala. Jesus, gaur auspoa dala eta ez dala, eta, ia, ze arrat emadozu. Eta zeu zelan hasi zinen honetan ba? Ba, aike haiek. Beti biltezan soinu konpontzen da, beti izateztan nahizta, zu hau izta, zu horitxe. Pero aike beti biltzaten, berak bakarrik izan diola atendi dute, ia laguntzen batzat edo, ia aike modu, zeu zer da. Hola, bina bende. Eta ez dakien soinu batek ze parte ditu do, zelako partea ditu? Barrutik zelakoa da soinu bat, trikitixa bat? Trikitixa bat normalin da, botoiko lau abeslarik ez, edo hiru abeslarik ez, biltzen die. Laukoagaz, bakotxin, era batera lauk abestuten dabe. Hemen dimitzen moduko, laure batera, laure joten dabe. Orduan, botoi zapalduk eran, zapatile bat altza egiten da zapatilie, eta aixi pasek eran, hori zaiten da. Nik hemen barruen dauka eta euspo bat, da hankia zein mogitzen dut hori euspoa, eta orduan soinu ez. Eta du. Eta orduan honet dire harmonika bezala, ez? Bai. Hemen bardine. Trikitixan auspoa sarratzen zuen nota bat da, eta sarratzen zuen beste bat. Eta beste akordeoetan ez da gertatzen. Beste akordeoetan ez beti da bardine. Eta honek trikitixak Italiatik etortzen dira, ez? Bai. Ez teleku batzutan behiten da ez batzuk, baina ez dire. Ez dire, inorak. Lerri osoko mendi. Eta 36 urtetan hemen trikitilari asko pasako ziren. Gaur egunekoa, bai, baina lenguakoak ez dauzen ape, pasako ziren. Bai. Lenguape, bai, asko. Eta badako zualan kutune ematen oso zerra, lan, ez dakit, burura etorten datzu nik. Bueno, badagoz batzuk. Etortezan bat Ameriketi be. Julian Jantzi, no zaba? Julian Jantzi, ETV-koa? Bai, Beñardo Jantzi. Baina azkenengo denboran edo entzun dut, oine trikitixerik onenak Gerniken egiten direla. Ah, bueno. Ez da egite, egurrez bai. Halako trikitixek egiten ere hasi zara, ez? Bueno, hasi edo. Hau zeuk egin da dago, Baraiazarra? Bai, bueno, hemen indi dago hori. Bueno, aitepe egite bazen. Aiteke baserrien jaio da baserrien tarrezen zan, baina 26 urterako ja soinu egin zuen. Osa, esku soinu ona egin zuen. Eta orduen oin egon zara 40 urte afinaten trikitixak eta oin hasi zara trikitixa berri egin. Bueno, ez que ja bidergitzia dute. Horretik. Eta hori zerotik egitezu. Zerotik azten zara egiten eta... Bai. Gugartzen dugu, topetzen dugu segurre bidea modukoak eta joaten gara. Baten neurtzen... Hombre, baitxu, baten batzuk etordia, Bai. Ia, nortzuk etordian, a ber. Hombre, aspaldiko! Zeitxo, kamen ba, ondo do? Ondo, hemen, anaizien panderu konpondu nahirik. Ze pasatzu panderon ba? Hemen deko zu, Kepa, ai, hau bere, konpondu inberko, ba.
Eta zu zer, soinu badako zu amendik? Ez dut ekarri, baina kepak emendik pillo. Bat ematokik edo hemen hainbesten artien. Egingo du kalejiratxu bat, zer? Egingo du kalejira? Venga, gero konponduko. Venga, kalejira itxas, venga. Vale. Ze gauza, barrutik trikitixa, Zelako artizagoa dan Kepa Baraiazarra eta zelako trikitixak egiten dituen. Begiratu hau, halako trikitixa txiki-txikitsu bat, berak egindakoa, Gernikan egindakoa, eta benetan merezi du denda ezagutzea eta Kepa bera ezagutzea nolako gauzak egin aldituen eta artista Baina hori handia. aguz hori jostaiu izan.